Badakizu zertaz hitzein behar digun Juan Ignacio gaur? Zertaz? Nik badakit. Badakizu? Badakit, baina ulertu ez dakit ondo ulertzen dudan. Baina horretarako dago hemen, Juan Ignacio. Miletotik Berastegira titulupean dagoen hori, ez dakit... Pixkanaka, guri ahora emateko, edo behintzat entzumenaren bitartez. Tituluak astingarri izan behar dute, ez da? Oida beren funtzioa. Beti, haizu, esan behar dizut, zenbat gustatzen zeron zure kamisa? Eskarrik asko. Ederra da oso, alaia. Bida. Beti izenburu honak jartzen ditu Juan Ignacio Otxoak, baina gaur izenburuaz gain, abesti ere proposatu digu eta entzun beharko dugu. Abiatuko algera de humorez eta pakean erromeri bat egitera lagun guztion artean baizasoko eta baizarrak umeak ere tartean. Zergatik abesti hau, Juan Ignacio? Mileto girotzeko, ez da? Oso mileto da, bai, oso mileto. Oso Turkiakoa da, ez da? Bueno, diskoa eguzki begi uste deitzen dela, eta, eguzki begiz hitz egingo dugu, miletatik hasita. Bueno, aurrena, argituko dugu mileto zer da non dagoen, eta zergatik ekarri dugun saio honetara. Mileto da Turkiako kostaldean, Mediterraneoko kostaldean dagoen herri bat, duela 2006 urte edo Greziar imperioan zegoena, Grezia klasikoan. Eta garai hartan kulturune, mundu mailako kulturune izan zana, ez da? Hango hiru filosofo handi egon ziren, bata eskolan trigonometrian aitetzen ziguten Tales, Miletoko Tales, ez dakit, nik aspaldi, pasan izan eskolatik. Ez dakit, oraindik aipatzen segitzen dan, edo? Nik matematikako klasetan nun jaramonik ikan. Nik entzuna dut, entzuna. Bai, ez esango dugu, bai. Bueno, orduan Tales eta beste bi, horre Miletoko eskola, esate zitzaiona osatu zuten, eta hau izan zen, erreferentzia, Aristoteles, eta kuadrilla garrantzitsu horrentzako, ez da, hauek ikuste zituzten, beren maixu eta bezala, ez da. Eta hor kokatzen da pixkat, esaten da horri izan zala, pixka bat mitologiatik zientziarako urratsa eman zeneko lehengo tokia, ez da. Joera hori edo inauguratu zutenak Miletoko eskola izan zela. Bueno, eta hoen gatozen Berastegira. Harin gertu daudeta, Mileto eta Berastegi. Bueno, Don Jose Emil Barandianek bere lan etnografikotan, aipamen bat egiten du, eguzkiari buruzko kontu asko esaten dizkigu, eguzkia mandria, eta bidenak, baina horretaz aparte bado beste aipamen bat esaten du, hainbat tokitan, beak aitatzen ditu Ataun eta Berastegi, esaera dela, eguzkia ez dela, guk esaten dugun, normalen esaten dugun diskoa, ez da, eguzkia dela egun argia, eta diskoari esate zaiola eguzki begi. Eta hori, badaula, beak aitatzen ditu, Ataun eta Berastegi. Nere aita Berastegiarra da, ni erdi Berastegiarra, eta familieko batzui galdetu diet, eta ez diat erantzun. Nik esan dut, bida, gaur, etorriko naiz Juan Ignacio gana, eta eukiko temen idatzita, eta ekarpen bat ingoet, eta esango ditpai eske Behastin, hau esatutez, Behastian rentzat, Berastegi Behasti da. Agian sekretupean gordetzeko zerbait da. Baina bida ez dut erantzunik jaso. Bueno, kontua da, hor esaten duena da, beraz, begia, horrek esaten duena, edo implizituki hor daukena da, zulo bat dagoela zeruen nolabait, eta zeruaren atzean su handi bat dagoela, eta zulo hortatikan ikusten degula su hori, eta bestela suak egiten du dana argitu, erdi gardena balitz bezala zerua, ez da? Eta zulotik ikusten dugu sua bera. Hori da horratzean dagoen irudia. Orduan, Ataun eta Berastegiz aparte, pixkat pentsatzen hasten baldin bazara, eguzki hitzan daukazu egu eta uzki. Ui ba. Eta orduan esatezu, kontxo agian ez da Berastegi eta Ataungoa bakarrik, ez da? Zetik eguzki toki guztietan esaten da, eta eguzki begi bereizketa hori badirudi eguzkin
dagoena, ez da, egu badakigu, egurra, eguna, edo dela, sua, edo egun argia, edo adierazten duna, eta egu uzki, izango litzateke, sua ikusten deneko zuloa. Eguzkibegi bezala, orduan, badirudi, beste eguzkibegi kontua, eguzkibegi, balako redundantzi bat edo, dala, berrirore, aurrekoaren gainean, berrirore, ide horretan insistitzeko, ez da? Bueno, horreaino, orduan esango genduke, uste hori elitzatekeela lokalismo bat izango, baizik eta noizbait, Euskal Herri osoan, zatik uste Siberuak enduta, eguzki esaten dela, toki guztietan. Bueno, baino, pixka bat gehiago, buelta bat gehiago ematen badiogu buruan, hau, Amandriaren koplakin erabat kontraesanean dago. Eguzki Amandriaren koplak esaten dugu eguzki Amandria badoa bere amagana, eguzkia sartzera doanean, alegia lurraren baitara sartzen dela, eta gero, lurpetik egiten duela kontrako bidea, eta aurrengo egunean berriz ere sortaldetik jaiotzeko, ezta? Kontakizun horretan eguzkia ez da zulo bat. Ez da zulo bat. Hor bolatxo bat da, su bola bat edo esfera bat edo ez dakit. Eta bestean berriz eguzki begin, daukagu bobeda bat zulo batekin, eta hor. Ezin da, bilak batera ezin dira. Ez dira bateragarriak. Ez dira bateragarriak. Kontrajarrian daudelako alegia. Erabat kontrajarrian daude, ezta? Bueno, horreaino kuriositatea. Kuriositatea handigoa da, enteratze zarenean, eguzki begi kontu hau, dala, Kristaurreko 6. mendean, Miletoko Anaximandrok hain zuzen, proposatutako eredu kosmologikoa. Wow. Arrapazak? Bai? Ara. Eredu kosmologiko horren arabera, lurra eta hortzi gangak, edo bobeda, esateana, esfera erdiguneak dira, esfera erdikideak. Orduan, lurra da esfera bat, eta gero bere gaino dago beste esfera batean sartuta, eta beste bilak daude beste esfera batean sartuta. Eta esfera horiek, ardatz bat baleukate bezala, esfera horiek mugitu egiten dira. Eta horrek esplikatzen du, txulotxoa, atzean dagoen sua, eta txulotxo hori desplazatu egiten da, goizian toki batean dago, eguardian bestean, eta gauean bestean. Hori da, Kristaurreko 6. mendeko eredu kosmologiko bat, lehen aldiz zientifikoa izan nahi duena, ikusten dugu gaur egungo ezaguerekin, zientifikotik gutxi duela, baina badu pretensio hori mitologiatik pauso bat aurrera eman eta beste eredu bat planteatzeko. Zuk erakutsi zen egun testu ingurua oso garrantzitsua dela, eta garai hartako testu ingurua erreparatuzkeo oso zientifikotik asko du honek. Kontua da, hori da realitate harrigarria, ezta? Euskal Herrian daukagula Miletoko Anaximandroren eredu kosmologikoaren hemen dago bere kosmosa. Aztarna fosila. Alegia, noizbait ona iritsi zana. Ezta? Etzan gertuko Anaximandro, Ez. Orduan, hor geratzen zaigu, ez da aztarna bakarra, Ez da aztarna bakarra. Horrekin batera, eta mundu zahar guztian, ez bakarrik Euskal Herrian, komentatuko ditugu hemengo aztarnak, baina baita Erroma klasikoan ere badira hainbat aztarna, esfera erdikide horien kontuarekin, ez da hortzi bakarra esan dezagun, eta gero momentuz argituta dago, eta momentuz ez. Benetan, hortzi guztia kanbiatu egiten da. Esan nahi dute, giratzen dianean, esfera bat pasatzen da, eta beste bat azaltzen da. Ez dakit, ikusten duzuen irudia, esfera bat, eta beste bat gainetik giratu egiten dana. Ni matrioska esferak ikusten ditut. Bata bestearen gainean, nun erdibituta daude, goiko parteak kolore bat izan dezake, beko parteak beste bat, eta buelta matuen zaio. Matrioska baino, ardatz batekin, oliaskoa bezala, hori da, ardatzean sartuta, eta giratzerakoan,
ardatz bat, ganga bat pasatzen da, eta atzekoa saltzen da, ezta? Osea, era bat fisikoki, esan dezagun, aldatu egiten dela guk goran ikusten duguna. Ez da argitu eta ilundu egiten dana geldik dagoen zerbait, baizik eta aldatu egiten dela era bat, ez? Eta orduan, horrek ekartzen du egunaren mundua, mundu bat izatea, bere izenekin eta gauarena beste bat. Esate baterako, Erroma klasikoan, badakizue, Indo-Europar jainkoen artean, jainko nagusia dela tximista daukoena, ez da? Eta tximista botatzen duena. Erroman, hau ez da oso ezaguna, baina Erroman, eta batez ere, agian ez, maila ofizial altuenetan, baina herri mailan bazegoen kultu bat, Jupiter Sumanus, deitze zana, Sumanus hori, zan, gaueko tximista botatzezuna. Eguneko tximista jainko batek botatzezun, eta gaueko tximista beste batek. Fabrikan bezala turnoka. Ordezkari bat zegoen, gauerako eta Jupiter, baina Sumanus esate zioten, Jupiter Sumanus, baina bakoitzak zuen berea. Orduan, hau aztertzen baldin baduzu, euskeran, aztertzen baldin baduzu hori, esaten duguna, eguzki begi horren bidetik eta eredu kosmologiko horretatik, badauzkazu aztarnak baitare, beste hainbat aztarna, gaua eta eguna erabat bereizteko ohitura bat erakusten dutena, ezta? Esate baterako, guk gaur esaten dugu, eta beste batzuk egun esaten dute gauza bera adierazteko, ezta? Horre badugu, bereizketa. Bestetikan, tximista eta trumoiaren izendegi horretan, badago aurreneko partea in ekin egiten dutenak, eta osk edo hortz ekin egiten dutenak. Eta hemen gauden tokian esate baterako, oskarbila ez da zerugarbila. Hemen ez. Hemen gu bizigaren eskualde honetan, oskarbila da gaueko zeru garbila. Bai. Egunekoa ez. Urdin dagoenean ez da esan behar oskarbi dago. Nik horrela esaten da. Nik ere gaizkira biltzen dut. Esan behar nuen, ama, bakarra. Ez, nik ere gaizkira biltzen dut. Toki batzutan egiten da, toki guztietan ez da egiten baino. Toki batzuetan bereizi egiten da. Ez, egun ez danean esaten da garbi dago. Egunekoaren izena ez dago oso garbi. Oso garbi. Ez dago oso garbi berez. Baina oskarbi dago da gauez hemen. Eta esaten duguna, tximista eta zearen izenetan, badago errepikatuta, esate bateako inhar eta oskar. Tximista esateko bi modu. Bata in horrekin eta bestea osk horrekin. Oain esaten badiazu, Oskar izena, Oskarretik datorrela. Eta sariak izen euskalduna dutela, nila hemendik gora noa. Tximistaren zea oso politia da, tximistaren izenak nola egiten diran euskeraz, ez da? Bigarren partean egoten da, edo harria, ustea da, zerutik datorren harri bat ote dan, dago miia, egitea esan nahiko polita da. Bai, oso poetikoa. Bai. Hor daude, osmin, ospin, die izen batzuk, hortz, zeruko mingaina nola baita esateko, ez da? Harria, mingaina eta ziria, bestea, jurtziri, justiri, badago, ziria. Horiek dia, bigarren partekuak, ez da? Zer dan da, zeruti datorren hori, harri bat edo mi bat, batzutan bilak montatzen dira. Osminarri, esaten da baita ere, batzutan, arrizko mihi bat edo baliz bezala, ezta? Eta aurreneko partean daude, batetik hortz oso garbi, gaueko ze hori izango litzatekena, eta gero daude in, eta hori izango litzateke, Barandiaren ustez, filologo batzuk horren oso kontra daude, baina hori egongo litzateke inkoren atzian, jainko eman duena, inko, zeruko izango litzateke, baina eguneko zerua izango litzateke in hori. Eta gero beste batzuk, ez dakigunak zer dian, oineztu, oineztarri, baina hori ez dakigu. Eta beste batzuk, iurtz ematen dutenak diela in gehi hortz. Osea, bilen iurtziri, bezalako, izen asko ditu, tximistak euskeraz. Kontua da, eta hau dena noiztik etorri zan, edo noiz iritsi zitzaigun, ez da? Hor bai ez dakigula zer esan.
Horre, historikoki daukagu batetik brontzearoan, lehen brontzearoan batipat, gentilaro horretan, badaola pake giro bat, eta badirudi badaola nahiko komunikazio, ezta? Badao testu inguru bat, ideak eta mugitzeko batetik bestera, ezta? Gero berriz indoeuroparrek etortzen dira, eta jendeak gotortu egiten da, eta hor pentsata, komunikazioak benetan galdu egiten dela. Eta gero berriz dago, erromatarren garaia, eta hor berriz ere, Pax Romanarekin, berriz ere komunikazioa oso zabaldua dago, ezta? Ikusita, Anaximandroren modelo hau ze garaikoa dan, 6. mendea Kristo aurretik, pentsatu beharko genduke horrek erakutsiko luke erromatarren garaian zabaldutako ideien eta ereduen artean iritsi otezan Euskal Herrira, ezta? Bestea izango litzateke esatea, arek bere eredua aurreko mitologiatik aterazun, eta agian lehenagotikan ere, beti saiatu bergea hipotesirik erresenea jotzen. Eta nik ezer jakin gabe gehiago joko nuke erromatarren garaian iritsitako berritasun teknologiko edo berritasun kosmologiko bat izan dela eta garai hartan sustraitu zala gure artean, ez da? Horrek zer suposatu zuen momentu horretan, pentsatzen dut oso zaila dela jakitea, edo akaso badaude bestelako pista batzuk ematen diguten esaten dute, pentsakera aldaketa handia egon zela horrekiko. Pentsakera aldaketa handia ez seguru asko, ni pentsatzen dut, eguzki amandrearena neolitikoa danez eta zarragoa eta baserritarragoa, beste hau seguru asko izango zen, Erromako bidetik zetorren eta izango zen modernoen, Euskaldun modernoen teoria berria, ez da? Ez lehengo pelioak bezala olako. Hau teoria berria eta zientifikoa, eta pentsatzen dut, baina hoi da naia, norberaren imaginazioa berria, ez da? Baina bide hortatik etorrita, pentsa daiteke, pixkat jende jantziagoak edo jende jantziagoaren eskutik edo bidetik. Edo bidaia gehiago egin duenaren, ez? Etorriko ziela. Batzuk hemengoak area joan da ekarri, edo hangoak ekarri. Komunikazioa zion garai hartan da ideaketan mugitzen ziren, ez da? Komentatzeko baita ere, esan dugu, bakarrik Siberuan esaten dutela, beste guztiek sartu ziren hemen erromatar berritasun kosmologikoen bidetik, eta hemen eguzki esaten dugu. Eta besteak gehiatu da, benetan oso baztarrian, beste eguzki amanderearen kontu hori oso baztarrian, baina hemen sinisteak gehien zabaldu zana hitzari begiratzen badiogu hori da, zatik hemen ere esatezan noizbait. Toponimian daukagu, ekitza, esautzen duzue, uste atletikeko jokalari badala, ekitza. Kagalduta eitzagirre mordo bat ezagutu duzu, eta eitza azkenean da ekitza, eguzkitza, egutera. Egutera, eta horrek toponimiak erakusten digu, eki ez dala Siberuko exotismo bat, garai batean eki ere, ekainak erakusten du hori, baina, eki ere, toponimiak erakusten duenez, eitza horiek die eguzkitzak edo eguterak gaur egun esaten degunak, ez da? Orduan, hemen ere egon zela. Baina, momentu batean, gure kolonizazioaren nola baita, aurrenetako urratsa da, gure kosmologia neolitiko zaharrari muzin egin, eta Anaximandroren sorkuntza honi nola lotu ziren nola lotu zitzaizkion gure arbasuak, ez da? Zenbat, ikaste duen Juan Inazioekin? Askotan komentatzen dugu, Juan Inazio, zuetorri aurretik, uzten gaituzula, hau bete hortz. Ez, gelditzen garela askotan, horrela, ipuin kontalari batek, horrela, ez da egitez, hasten zaizunean zerbait oso interesgarria kontatzen, kasu honetan ipuina baina asko gehiago da. Baina, gelditzen gara, niri bintze pasatzen zait, eta komentatu izan dugunean, ez da? Tegit, jakituria haundia duzu, eta askotan horrek ere, ez dakit? Dana Wikipedian dago. Da ez tegit, ez zu daukezun kamisa eta grazia, ez dago Wikipedian. Nik esan behar nun, asko ikastegula, baina batzutan jentitzetela bronka botatzea gula pixka Juan Inazioke, Bueno, gaur ikasi deu, Oskar bi gaizki erabiltzen nahi gehala. Baina,
Niri ikaragarri gustatzen zai jakitea hankasartu dela. Noski. Pentsatzea beti ez, gauza kondo egiten ditugula ez gaitu eramaten inora. Ezta? Hankasartzeak edo nora eraman gaitzake honeako eta txarrerako. Bai, ba... Bueno, oiturak die, azkenian noida Anaximandroren lagunak izan nahi balin baduzu, Izan horrekin ez dakit banik. Gainerakoan. Oskarbi noiz nahi esan de. Mira, Jon Lizek esan du antzuolan be, Oskarbi gauerako, bai. Abida. Eta gero esan ditu oineztarrixa, tximistarrixa, oineztua, gora Anaximandro, jarri dugu. Gora Anaximandro eta gora Juan Ignacio. Artxoaga, gora, beti. Beti, gu familikoa zara. Familikoa zara. Ba, mila esker, Juan Ignacio, plazerra, hemendik aurrera orain txipaldatzen hasi berko dugu, eta bakarrik gau ez erabili Oskarbi. Hoi da. Baina gozada da zuen zutea. Eskerrik asko, Juan Ignacio. Urren arte. Agur.